Bizi, urgentzia ekologikoa zohartarazten duen mugimenduak ekintza egin du bart Baionan. Ipar Euskal Herriko eta Aturriko publizitatea geldi kolektiboko kideek iragarki panel argitsu batetik argindarra desbideratu dute eta bertatik pasatzen zirenei salda banatzeko erabili dute. Gaurko erronkai soluzioak atxemaitzeko, badakigu energia gero eta karioagoa dela, beraz funtsezko beharrentzat atxiki behar dugula. Publizitate paneletan energia xautzen dela salatu dute eta egiazko beharretara egokitzeko eskatu dute ekintza simboliko honekin. Energia biztanleriaren ezinbesteko beharrentzat atxikia izan dadila galdekatzen dute eta herritarrei dei egin diete iragarki taula argitsuak debekatzeko petizioa sina dezaten. Euskal Herriko elkargoak prestatzen ari da RLPI frantsesez da hiriarteko tokiko publizitate araudia. Hor gaur nola erran diagnostiko fasean dago, orduan momentua da eragiteko hartuko dituzten erabakiei buruz. Petizio bat linean ezarri dugu duela guti, iragarki panel argitsuen debekatzea eskatzeko.